Bai, etxetik gaur. Etxien zauz. Eta Luis Michelei buruzko wikiak egiten ibilena izoruen pare, baina hoiek guztiak zeuko kontatuko dizkiguzu asko sobeto. 150 urte Parisko komunatik, zergaitik guain gitxi honi buruz? Haze gaia, ez da? Begira, hain justu ere, gero aipatzeko asmoa nuen, baina, bueno, hemen ordena gutxienekoa da. Gero aipatzekotan nuen Christine Ross da, nik esango nuke literatura aztertzen hasi zen pentsalari estatubatuar bat, baina, literatura honak noski eramate zaitu beste 11 gaietara, ez batzutan izango da zientzia, beste batzutan izango da historia, politika, zer dakinik. Eta Gamboren pista segitzen, bera iristen da aztertzera Gambo eta komuna, Pariseko komuna, baina gero propio komuna, ez? Eta idazten du liburu zoragarri hau, luxu komunala, gainera argiak duela urte batzuk ale bat atera zuen bere larrun separatan, beren beregi, gorka berezi hartu da hortik ibili zen, Christine Rossek liburu honetan berreskuratzen dituenekin, ez? Zergatik luxu komunala? Gauza oso interesgarri gertatu zirelako hor, baina ez dut ahaztu zure galdera, zergatik dakigoen gutxi. Azteko, gutxi dakigu oniburuz jakin eta zabaldu beharko litzateken tokian, alegia Frantzian, propio, komuna zapaldu zuten horiek eta horien ondorengo politikoek, gogoratu behar da, 72 egun iraun zuela zutik komunaren proiektuak eta 25.000 lagun hil zituztela Parisen bakarrik. Gero etorri zen errepresio odoltsu horretan, batzuk hil, beste batzuk erbesteratu, kartzeleratu. Bueno, orduan, esan daitekena da, hasiera batean behintzat inolako oinordetzarik gabe utzi zela Parisko komuna, alegia historiatik ezabatu zela Frantzian berean, ez? Bi arrazoiengatik, Christine Rossek esaten du, bi aukera zeudela, ala ezabatzea, ala berak planteatzen zituen gauzetako asko, asumitzea, ez, eta gerora existituko zen errepublikak aurrera jarraitzea. Problema izan zen, komuna garaitu eta gero muntatu zen errepublika izan zela errepublika kolonial bat, munduko gainontzeko tokiekin, errepublika autoritario bat, aurretik Frantzian egon zirenen moldekoa, eta gainera martxan jarri zituela, komunaren ondorengoak izan zitezken langile mugimenduaren erakundeen kontrako lege oso zorrotzak politikoki eta jazartzeko, ez? Edo, galdetu nahiko nizuke daria moztu bariko bai, apurtxuete, eta Wikipedia jarraituta, irakurten egon garelako, 1871ko martxoaren 18tik maiatzaren 28ra, Parisen aginta izan zuen gobernu irabiltzaile, hor, guri amaitzen zaigu rotulue, baina Wikipedia jarraitzen zuen, sozialista erradikala, gero beste leku batzutan irakurri dutelako, langileen gobernua, lehenengo aldia, langile batzuk, artistauak, kazetariak, irakasleak, testu inguruan eta zegoen boterearen kontra egiten dutena eta instituzioak hartzen dituzte. Bai, esan dezakegu eta pixkat Christine Rossen hildoa segituz, ezaugarri asko ditu komunak, baina bi oso funtseskoak bata. Ez da erakunde estatal bat, alegia, boterean daudenek, botere hartzen dute eta egite dutena da gauza kudeatu, kudeatu lana, kudeatu ekoizpenaren zentzuan, kudeatu hezkuntza eta kudeatu beraien ekonomia, baita ere, maileguak, eztabaida handia dituzte diru faltarekin, kudeatu baita ere armada, kudeatzen hasten dira, ez? Baina nolabait esatearren da erakunde ez estatal bat, ez? Gero 20. mendean ezagutuko dugun sozialismotik urrun zentzu horretan, ez? Baina eske gainera bada iraultza bat ez dena nazionala. Alegia, Parisen iraultza egiten dutenek badute bokazio oso internazionala, nazioarteareko langile mugimenduarekin oso konektatuta daude, baina nolabait esatearren eta oso azkar nahi dutena da Parisek hiriburu estatus hori gal dezala. Alegia, hiriek ez dutela beste hirien, beste herrien, beste eskualdeen gain agindu behar, ez? Horrek esplikazio asko ditu eta da besteak beste, eta igual zaila da ulertzen, baina Paris bereziki zigortzen zuela Frantziako botere zentralak komuna gertatu aurretik. Parisen ezin zituzten hautatu beren eledunak, beraien hiribarneko barrutietako eledunak, guztia enperadoreak zuzenean
agintzen zuen, ez? Eta, bueno, gero oso 19. mende latza izan zuen Parisek, izan zituen izugarrizko epidemiak, populazioaren parte handi bat hil zen epidemia horiengatik, pobrezia izugarria zegoen, etorkin pila bat zeuden botere zentralak sustatu zuen kapitalismo horrek landa eremuatik exodo izugarri bat sortu zuelako, eta bueno, horretaz aparte Parisen zeuden, nolabait esatearren, 3-4 ekipo iraultzaile, oso sortzaile zirenak, oso konektatua zeudela, margolariekin, idazleekin, mugimendu pedagogikoekin, geografoekin, dela oso Parisko komunaren eta 19. mendearen bukaerako ofizio bat. Eta, bueno, horiek guztiak izan ziren, 72 egun horietako protagonistak, ez? Eta gainera protagonistak momentu hartan baziren personaia ezagunak, baina esaterako fikziora edo komikira joan diren liburuak eta irakurtzen badituzue, konturatuko zareten naiz eta batzutan, personaia batzuetan zentratu, interesgarrena eta nik inkluso esango nuke ederrena dela, jendeak bere gain hartu zuela bizitza antolatzeko kontu hori, ez? Bitartekaritzarik gabeko mugimendu bat izan zela, eta beraz oso korala, personaia pila batekin, eta oso interesgarria. Edo, testu ingurua zein den, apurtxu bete esaten ibili zara eta erantzun didazu, komunaren birtute horiei buruz ere hitz egin behar genuen, gero porrota datorrelako eta gero bestelako politika batzuk datozelako, eta Oierren Zabal daukat esku altxatzen berak ere galdetu nahi izulako zer, apurtxu bete historia hori egingo dugu bai. Gero nik beste galdera bat akot, Galdera asko. Komunismo komunatik? Komunismo edo askatasuna, batzuri, belarriak... Komunismoa esan ez dute egin horrela azterketa filologikorik, baina komunaren kontua oso urrunetik datorren zerbait da. 16. 15. mendean erabiltzen den zerbait da, esaterako nekazari. Bereziki gaur egun Alemania osatzen duten lurralde horien baitan egon ziren altxamendu eta zerikusia izan zutela Elizaren erreformarekin eta Anabaptistekin, eta esaten zuten gerora, eta gaur egun ikusten dira kamiseta horiek gordetzen den manifestu komunistako orrialde bakarra idatzia du emakume batek. Orduan, nik eskatzen duen mesedez editoreren bat entzuten ari bada jardezala izen hori ere bai parte hartu zuelako manifestu komunistaren idazketan, eta beraz bai manifestu komunistaren ondorengoek badute sekzio bat, nahi baldin bada, komuna gertatzen den horretan, baina, gero badaude, nolabait esaterren nazioartean afiliaziorik ez dutenak, esaterako blankistak dira ezagunenak, eta gero badago jende asko komunarekin identifikatzen dena, baina momentu horretan ez daukala adskripzio jakin bat, ez? Eta gerora, adibidez Luis Michel, egingo dena anarkista, ez? Baina komuna gertatzen den bitartean, beraie dira komunaren aldekoak, ez? Beraie dira udalaren, nolabait esaterren, kudeaketa horren aldekoak, eta noski udal horri ematen dizkiote ezaugarri batzuk oso zehatzak, askatasunari, aberastasunen banaketari, jakintza guztien eskura jartzeko ari, en fin, ezaugarri oso ederrak oro har, ez? Honen guztiaren garrantzia 150 urtera, galdetu nahi zut, eta gero zergaitik porrota eta zer dator horren ostian? Bai, zer dator horren ostean, errepresio latz bat esan dugun bezala, erbesteratu pila bat, eta horri buruz asko hitz egin genezake, baina politikoki nahi baldin bada, 1871an eteten den Marsek eta ditze duten iraultzaren sator hori, itzuliko da urriko iraultzan, eta gainera bi iraultzetan emakumeek izango dute toki nabarmen bat, bai iraultzan eta bai iraultzaren satanizazioan, ze bereziki nazioarteko prentsan oso ezagunak izan ziren garaian Petjolez bezala izendatu ziren emakume horiek, eta nazioarteko prentsan kasi sarritan esan zen Parisko komuna izan zela emakume batzuk beren kasa erregai hartu eta hiri bat erretzen hasi zen mugimendu bat, satanizazioaren prozesu horretan, gero urriko iraultzan
Sobietar iraultzan gertatuko zenaren antzekoa, ez? Martxoak 8 batean hasi zen iraultza hori, ez? Zein da aldea, edo zein da nahi bada desplazamendu hori Parisiko komunatik urriko iraultzara? Bueno, funtsean Leninek eta bere inguruan dauden horiek guztiek esate dutena da, ados, Parisko komuna bikaina da, ez? Hori da nahi duguna, baina zergatik egin zuen huts? Bueno, huts egin zuen, garai hartan botere burgesak bakarrik militarki ezin zuen garaitu Parisko komuna, besteak beste armadaren parte nabarmen bat Parisko komunaren alde zegoelako, eta Parisko komuna defendatzen ari zelako, orduan zer egin zuen, ordura arte etxaitza zituen horiek, Prusiarrekin batu zen, eta nolait esaterren, bien artean ez, nazioarteko politikaren bidez, suntxitu zuten Parisko komuna. Zer esaten du Leninek? Bueno, violentziarekin irabazi digute, alegia ez da gaitasunik egon langile mugimenduak militarki irabazteko, eta orduan sortzen da, alan badiuk esaten duena, kasernako sozialismoa, alegia nahi baldin badugu komunaren ondarea mantendu eta denboran garatu, behar duguna da komuna gehi armada bat. Eta hor sortzen da, 20. mendean Errusian hasi eta mundu guztian, gure artean ere bai, eta gure arteko politikan ere bai, ezagutuko den politika dela, politika marxista-leninista, bereziki leninista, Marxen estrategian mai horretan ez dago ezer, eta zer izango da, politikaren militarizazio bat, ez? Alegia, komunak utxe egin duen horri emateko nahi baldin bada soluzioa, egiten dena da, nola funtzionatzen dute armadak? Zer dute armadak? Abanguardia. Orduan, leninismoa zer proposatuko du? Izan behar duela politikak ere, abanguardia bat, izan behar duela zuzendaritza bat, izan behar dituela zelulak, izan behar duela erretaguardia bat, idatzi behar dituela manifestuak, posizionatzea da oso ideia militarra. Bai, hain zuzen galdetu nahi nizun, aipatu oso oinordekotza moztu zala, eta oinordekotza politikoa, baina orain zer geratzen den espiritu hortatik, ez? Edo zer sortzen den espiritu hortatik? Badagoen beste oinordekotza bat, akaso moztu ostean sortua? Bueno, nik uste dut, badu bertute bat komunak, beste iraultza batzuekin, eta da, 72 egun, 19. mendearen bukaerakoak Frantzian, eske badakigu egunez egun, ez dakit nork zer irakurri zuen eta nor entzuten ari zen Parisen. Orduan, zorionez, eta naiz eta 25.000 lagun hil zituzten, eta hor bersio asko bidean geratuko ziren, badakigu zer gertatu zenan, eta badakigu ze bertute eta ze muga izan zituzten. Orduan, zer gelditu den handikan? Bueno, nik uste dut zuztarreko demokrazia bat, eta zuztarreko sozialismo baten interesekoa dela, hau, ala Xangaiko komunan 20. mendean gertatu zena, ikertzea, ez? Horrek ez du, beti dago dikotomia bat, ez? Literaturarekin gertatzen da, ez? Literaturari eskatu nahi zaizkio gauzak, ez? Ez dakit, nahi da literatura eta Euskal Gatazka konpondezala novela batek, ez? Historiari ere askotan eskatzen zaio gauza bera, eta historiarekin ikustu dut egin behar dena dela da aztertu, eta gauza batzuk izango dira iradokitzaileak, baina definitiboak, igual historikoki, baina politikoki oso gutxi, ez? Zer da oso interesgarria Parisko komunarekin adibidez? Eske liburu mordeak harritut eta ez ditut aipatu. Paul Litzkik egin zuen azterketa hau irakurtzea. Zure burun parien, ez da ikusten? Orain bai, erakutsi. Bale, bentanillan egon zara, bale. Vale. Los escritores contra la comuna deitzen da, frantsesez idatzi zuen jatorrian eta 78an. Liburu honetan ikusten da esaterako ze lan importante izan zuten Frantziako idazleek, ze gehienak Parisko komunaren kontra jarri ziren. Eta ordu zer egin zuten beren fikziozko lanetan? Bueno, emakumeak karakterizatu, Parisko komunaren aldekoak, oso modu txarrean, iraultzarekin bat egin zuten gazteak, gazte estrufatu, iraultzarekin bat egin zuten militante politikoak, modu askotara, mozkorrak, bortitzak, bueno, en fin. Eta funtsezkoa izan zen geroko hamarkadetan frantsesek bereziki izango zuten komunaren irudian,
komunan parte hartu omen zuten fikziozko personaietan ze bizitza egongo zen, ez? Hau da, kapituloetako bat, literaturari lotutakoa. Edo, beste liburu batekin, amaituko dugu, eta Luis Michel aipatzeko, eta Victor Hugori idatzi zizkion gutunak eta olerkiak, gorrotu ditut telebistan denporari buruzko esaldiak, baina kasu honetan gauza asko ditugu geupe bai, eta amaitzaldera Luis Michel eta Victor Hugok izan zuten, gutun horiek ere aipagarriak iruditzen zaizkigu, zeuk proposatutako Amaia Lasak euskaratu ditu, eta esan sensibilidadeekin dakartzan liburuak beti Amaiak. Bai, nahi genuen, nolabait esatearren, iraultza espartakistaren porrota, tamalez, ere bai, mendeurrenerako Amaia Lasak proposatu zigun Rosa Luxemburgen gutunak ekartzea, eta pentsatu genuen oso aukera ederra zela 150. Urte hurren honetarako ere zerbait izatea. Eta egin genuen halako, altxor kutsatxo bat, baina gure etxeetan egon daitekeen modukoa, ez? Orduan, funtsean, liburu horretan daude, Xavier Gautier historialariak jaso zituen 1900 gutun horietan bakarrik Victor Hugori bidali zizkionak, eta ikusiko duguna da, neska gazte bat, oso egoera familiar berezikoa, ez, eta da bere ama neskamea dela aberats batzuen etxean, eta etxe horretako semeak haurdun uzten du neskamea, baina gero ez du bere gain hartzen, eta neskatila hori Luis Michel izango da literaturzale bat. Egun batean idatziko dio, garai hartan ezagunena zen idazleari, Victor Hugori, eta Victor Hugok erantzungo dio. Eta orduan mantendu zuten hamarkada askotako harreman epistolar bat, irakurle batzuentzat liburuaren kasi bierenak direna pixka, baina, noiz hasiko da iraultzaile hau, ez? Eta nik uste dut hori dela liburuan polita, ez? Zera, neska gazte bat, gustatzen zaiona literatura, gustatzen zaiona irakaskuntza, nahi duena dela jendea ezi, irakaslea izan, eta nolabait esatearren historiak bultzatzen duela bere zentzu komunak, bere animaliekiko empatiak, bere jendearekiko, zen honak, eramaten duela iraultza batean parte hartzera, iraultza horretan rol nabarmen bat izatera, eta bereziki, eta hau ere sartu dugu, iraultzaren osteko egongo diren makroepaiketetan hor egiten da Luis Michel oso ezagun. Eta horretik sartu dugu makroepaiketa horretako baita ere pasarte ezagunenak, ze hor bihurtzen da bera izar bat, hitz egiteko duen moduarengatik, bere gain hartzen ditu inondik ere egin ez dituen krimenak berak komuna babestu nahi duelako, eta harreman epistolar horrek jarraitzen du, ze gero erbestera joan behar da Luis Michel Kaledonia Berrira eramaten dute, eta Kaledonia Berrian bera jarraitzen du bere iraultzarekin. Pariseko komunako iraultzaile gehienak kolonialismoaren alde daudenean, Luis Michel kontra dago, eta kanakiarren iraultza babesten du, laguntzen ditu baita ere irakurtzen eta idazten ikasten, eta dauka oso jarrera baikorra bertako kulturaren alde, ez? Eta zartzaroan erbeste horretatik itzultzen denean, heroi bat bezala, eta oso pobre jasoko duten Parisen, Eta gero olerki batzu daude, eta honekin bukatuko dut. Zindagin. Bai, bezala Kirben Uribe sartuko zaitxut, bai, esan. Bai, baina behira zeongi, poesiarekin bukatuko dugulako. Oso ondo. Hemen dauden 7 olerkien artean, bada bat, konektatzen duena Luis Michel Euskal Herriarekin. Eta da, Angiolillo, Bergaran, hilko dutenean, Cánovas del Castilloren hilketaren gatik, Luis Michelek gutun bat idazten du, Bergaran gertatzen den Angiolilloren exekuzioaren inguruan, eta iruditzen zaigu, agian ez zuela lurra hau zapaldu, orain badaukagula euskaraz, baina gainera, badugula lotura bat, nahiko fundamentatua, Parisko komunari, baina baita ere Luis Micheli gure letretan eta egun hauetan ospatzen ari diren horietan toki egiteko. Edo, Ietxarte,